Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Eta listo, azkenean bai, laugarren eta azken irlaragoaz, eta oraingoan ez dugu itzultzeko asmorik, ez behintzat irailera arte. Ez dugu esango betikoan geratuko gareni, baina irailera arte han geldituko gara, eta bada betiko galdera bat zer eramango zenuken irla desertu batera. Ni galdetuko nizuke gaur nagore, ze irlatara joango zinateken inoiz ez itzultzeko. Ez dakit gaur hitz egingo dugun irla erantzuna izateko aukerarik baote dagoen? Zer nahi duzu, inoiz ez itzultzeko irlatik edo irlara berriro ez itzultzeko? Irlatik, angeratzeko. Ez dakit, baina seguraski... Etzen urrutibiliko, ez? Ez. Badakit oso zalea zarela. Bai. Nora guaz? Eibisara. Eibisara. Kosteite zait Eibisa esatea. Ja. Ze horrela da ofizialki euskeraz, horrela da katalanez, baina txikitatik Ibiza esan da, seguraski podcastean zehar, Ibiza aldingo dit, esango dugu, asko kostatzen zait izen ofizial hori esatea, eta bai, nire lehengo oporraldiak, nire bizitzakoak, jaiot berritan, Eibizan eman nituen, haurtzaro guztikoak bezala, eta azkeneko oporraldiak ere han eman nituen. Bueltatzen ari zara. Bueltatu nintzen, eta iasan oso sorpresa, oso hori zuzteko ona topatu nuen, da ez dela aldatu. Ez dela bateri aldatu. 30 urtetik gora, ziren, enitzara itzultzen, eta... Ez aldatu? Oso gutxi egia da, gu beti, joaten ginela, guarteren ipar-mendebaldera, Ibiza txuria esaten zaiona, Portina txingurura, eta hori oso gutxi aldatu da, zorionez, eta... Parranda giro hori esaten dena, Eibizan dagoena hori beste zonalde batzuetan da, edo irian, edo... Bai, hiriburuan, San Antonio, agian da hori ez, gazte jendere jau juten dena, eta hortik ez nintzen pasa, eta ez dakit nola aldatu diren. Hiriburua ez nuen oso aldatua ikusi, baina hori, Ibiza txuria esaten zaion zonalde hori ere ez, eta horri buruz zingo dugu. Hori da, gurera ez, historiara. Bai, aitzinarora. Batzuntzat agian agian nire haurtzaroa ere aitzinarora da, baina kasuetan benetako aitzinarora joko dugu, eta ez gainera ez gera Eibizan hasiko, Kartagora joango gaira, duela gutxi Kartago eta Feniziari buruzko ikerlan bat egin delako, azken 5 urtetan egin dute ikerlana, eta 6 herrienetako 70 ikerlarik inguruk egin dute lan hau, hipotesi bat bertan bera uzteko, eta da Feniziarrak eta Kartagoarrak berdinak zirela uste izan dugu, bi hitzak jatorriz bata, Feniziarritza grekerati dator eta Kartagoarritza latinetik, eta sinonimoak dira. Kartago ondorengoa da, hau da, Feniziarren kolonia bat izan zen, Kristo aurreko 814 inguruan fundatu zutena, eta hiriak berak, Kartago berak, Feniziarrek egin bezala, Mediterraneoan, batez ere Mediterraneo mendebaldean edatu ziren, eta hori,
edatu zituzten beren hiriak, beren hizkuntza, kultura, literatura, artea, erlijioa, eta hori dena partekatzen zutenez, genetikoki ere, berdinak edo, genetika partekatzen zutela uste izan da luzaroan, eta aipatutako ikerlan honetan, ez. Bai, bertan bera geratu da hipotesia. Etzen horrela, eta hortarako hainbat hilerri aztertu dituzte, eta bertako hildakoak jakina, eta DNA aztertuta ikusi dute ez zeukatela zer ikusirik genetikoki, eta hainbat hilerri ikertu dituzte, Kadizen, Sizilia, Tunisen, eta Almerian ere bai, Malagan, eta Eibisan, Puig des Molinseko nekropolia aztertu dute, eta guztira 210 gorpuren arrastoak, eta hori, azkenean kontuatu dira, etzela oinordekotza genetikoa, baizik eta kulturala, ez? Ikerlarietako batek, Carlas Lalueza Fox Bartzelonako Naturzientzien Museoko zuzendariak esaten duenez, Kartagoarrena ezagutu dugu lehen globalizazioa da. Bi kontinente, Europa eta Afrika, hartzen dituena. Eta ze hartzen du? Eibisa uartea ere hartzen du barne. Bai. Eta konturatu ziren hori ez, azkenean bai kartagoarrak eta bai feniziarrak ez zirela edatu migrazio masiboen ondorioz, baizik eta kultur transmisoa izan zen, ez? Eta asimilazio prozesu bat izan zen, eta jarri duguna adibidetako hori, Eibisan, hori, bai feniziarrek eta bai kartagoarrek ederki transmititu zuten beren kultura. Feniziarrek esan behar da izena eman ziotela uarteari, eta kartagoarrek jainkosa zaindaria eman zioten. Egia da, bere kokapenagatik, eta gainera Mediterraneo mendebaldeko haize eta korronteengatik, Ibiza oso portu estrategikoa izan zela antzinarotik, eta horregatik feniziarria kristaurreko 7. mendean hori ez lortu zuten iristea, eta gainera horre asentatzea, ez? Sakaleta aztarnategiak garbi uzten du hori, eta esan dugun bezala, Eibisa izena fenizirati dator. Eta orain etimologia pixka bat, ez? Beti saio guztietan ari gara egiten tartetxoa. Bai, horrena gainera nahiko ez ezaguna da, edo, nik enekien. Bersio asko, ibosim izenetik omen dator, fenizirazko hitz bada, eta gero latinez ebusus izango zen, eta garbi ikusten da, ez? Nola evoluzionatu duen, Eibisara. Baina ez dago garbi zer esan nahi duen, eta hainbat hipotesi daude, bat da, bez jainkoaren uarteak zirela, ez? Bezen emankortasunaren jaiko feniziarra, berez Egiptoko mitologian jatorria zeukana, eta esan dut uarteak pluralean Eibisa eta Formentera biak barna hartzen zituelako izenak. Beste aukera bada pinuen uartea izatea, eta horre badago beste, aipatu ditut Eibisa eta Formentera. Bi airi detzaile irla pitiusoak, ez? Bai. Pitiuso hitza grekeratik dator, eta pitis, pinua. Pinutik. Beraz, pitiuso ez, izen horrek, esan nahi bera izango luke, pinuen uartea. Eta egia esan ez dakit egontzaren zu Ibizan. Aspaldi, baina ja Pinuz josita dago. Ja, baina naiz oroitzen, egia esan. Nera bezaroan izan zen, eta nien pinuei asko begiratuko. Nik gaina hori pinuena lotuko nuke 3. hipotesiarekin. Eta da Usain Gozoaren uartea dela. Eta itxas berarekin heldu oiden arrainilen usaina. Eta karameluena eta petroleoarena eta jasminena. Guaiaba, pastela, bezain, goxua, moriua, bezain zoroa. Munduan nahi bada zoriona lurrera bota, santuari errona. Eta karnaval konparsako dambo. Esan bezala, nire ustez, izenaren jatorria hori baldin bada, usainarena,
pinu, bai, ez, eguzki galdatan, ez, Pinu saia. fuerte bat etortzen da, eta horrekin lotuko nuke. Esan bezala, feniziarrek hori eman zioten Eibisari izena, Eta Kartagotarrek, Tanit ekarri Jainkosa. zuten. Bai, beren jainkosa nagusietakoa, Kartagoarren zea mitologian, berez Astarte jainkosa feniziarraren oinordekoa, eta kasu honetan emankortasunaren, ilargiaren, sexualitatearen, gerraren, sormenaren, maitasunaren, eta dantzaren jainkosa. Zerbait gehiago. Oso diversifikatua zegoen jainkosari, lan asko zeukan. niri izena gustatu zait, Tanit. Bai, Polita da. Eibisan, neska askok edo batzu, bai, Tanit izena, bai. Horregatik, hain zuzen. Esan dugu, Kartagoarrek Tanit ekarri zutela, baina konderen arabera bintzat, hobeto esan marko genuke, Kartagoarrak konturatu zirela, Tanit jainkosa haiek iritsi aurretik ere Ibizan bizi zela. Eta ze Kartagotarrak lehen aldiz Irlara iritsi zirenean, eurite handiak izan omen ziren, eta Ibizako lurra oso gorria da, ez dakit nera bezaroan ere hortan fijatzen zinen, baina oso lur gorria da. Ezakit, nire memoriak borratu egin dituen Ibizako natur elementuak, edo ni urdinarekin Bai. bakarrik oroitzen ez. Oso urdin, ez, turkesa. Urdina, hori bai, oso karibeko itxura hori zuela. Kontua da, lurra oso gorria dela berez, eta egun hartan, ez, erreka eta uholdeak itxasoratzean, lokatzak orban gorriak eragin zituela itxasoan, ez? Zuk gustuko duzun kolore urdin hori pixka bat kenduz. Eta, hori, lehorrera hurbiltzen ari zirela, ontzitatik ikusi zituzten Kartagotarrek uhar eta orban gorrixka horiek, eta odola zela pentsatu zuten. Kartagotarren ustez, Tanit jainkosa odolez zelikatzen zela, eta orduan, beraz, Irla horretara Irla horretako lurrak odola bazerion, ez? Taniten etxea izan bertzuen, ez? Edo hori pentsatu zuten behintzat, bertara iritsi ziren Kartagotarrek edo hori dio kondairak, ez? Eta horregatik erabaki zuten jainkosari eskenitako tenpluri garrantzitsuena bertan egongo zela, Eibizan, eta zehazki gaur egun Sakoba deskulleran izeneko kobazuloan bisita gai dago. Joateko moduan, ikustera joateko moduan. Bai, jendeak ez beste leku batzuk bisitatu ditu, diskotekak eta olakoak, baina bueno, nik uste dut badaukala olako lotura bat ere horrekin. Kontua da, aztarnategia 1907an aurkitu zutela, eta benetan harrituta geratu ziren antopatu zutenarekin. Tanit jainkosaren tamaina guztietako 100 eta 100 figura topatu zituzten, zeurendi gora pieza oso, eta 1000tik gora buru edo eskultura zati. Jainkosarenak. Bai. Horrek esan nahi du, hori ez, zala Taniten tenplu nagusia, Mediterraneo osoan, eta tenplu nagusietakoa, hor Lucia Montojo idazleak aztertu du pixka bat aztarnategi hori, ez, eta pixka bat nola, ez, hipotesi batzuk egin ditu, nola funtzionatzen zuen, ez, 3 zati bezala zituen, sacerdotisa moduko batzuk bat zeuden, eta nagusiki han egiten ziren ritualak, asko odolarekin zerikusia zutenak, horregatik ez, odolari lotutako kondaira hori, erritual sexualak ere egiten zituzten, eta esan bezala, Lucia Montojo idazleak ere komentatzen du nolakoak ziren erritu sexual horiek, ez, eta da bisitariak uhartera iristen zirenean, Taniten tenplura joaten ziren, eta bertako sacerdotisekin harreman sexualak edo, erritual sexualak egiten zituzten, eta gainera badakite sacerdotisa horiek nolako badintza zituzten, libre ziren, nahi zutenean tenplua usteko eta beste gauza batzutan aritzeko, debeku edo salbuespen arraro bat jarri zieten, eta da tenplua usten zutenean edo zein lan edo zein jarduera egin dezaketen ardoa saldu ezik. Ardoa saldu ez? Ez, taberna bat jarri eta ardoa saldu ezin zuten egin. Zergatik? Alkolagatik? Odola?
gorria zelako. Auskalo, baino hori omen zeukaten. Kontua da, tenpluan geratzen ziren bitartian, hori, sekulasko erritoak, festak. Makrodiskoteken jatorria topatu nahiko bagenu, agian hemen. Bai, nik uste esan dezakegula duela 2000 urte baino gehiago, Ibizan ja festa basatiak egiten zirela, ez? Eta niten makrodiskoteka tenplu moduko hortan. Guk esan egingo dugu, ez? Bai, eta honekin isilduko gara, irailera arte. Hori da, edurrira arte. Disco Ibiza, loco mía. Moda Ibiza, loco mía. Loco Ibiza, loco mía. Sexy Ibiza, loco mía. Mar Ibiza, loco mía. Sol Ibiza, loco mía. Marcha Ibiza, loco mía. Crazy Ibiza, loco mía. Loco mía, get your body grooving. Get up on the groove, get into the mood. Get it? Loco mía, get your body grooving. Abanicos will be grooving till they see you getting it. Loco mía, get your body moving. Ain't nothing to it, let your body do it. Loco mía, get your body grooving. Don't you ever let nobody tell you you can't get on down. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.